Etorri daiteke atzotik hasita, astelehenetik ostiralea, 6-tatik 9-ta, eta larunbata 21 eta 28, goizeko 10-tatik ordu bateta eta 4-tatik 7-ta. Honea etorri, eta hemen jasotzen dute txartela, gero selloa jartzeko, bidean zehar eta beraz zuen diploma jasotzeko, kamiseta, kantinplora, revista bat, martxan zerikusia daukan beste gauz guztiekin. Izen eman behar da aurretik, www.kirolproba.com weborrian, eta epea bukatzen da maiatzak 25-ean. Beraz, oraindik garaia badago. Eta makigu urte batzuk bizkat gure itzulietara itzultzen, eta nahi dugu pixkat berreskuratu gure arbasoek nola ibiltzezian mendian. Eta ibiltzezian, gainean zeramatela behar zuten guztia. Egun guztia pasatzeko ura ematea igual gehiago izango ditzake, eta orduan aukeratu dugu ura ematea, baino bakoitza behar duen beste gauza guztiak eman beharko ditu bakoitza beriak. Pixkat, hildo beretik jarraituz, leheno mendia nola jute zan, eta leheno mendiz ibiltzen ginean, aldan gehiena mendiz ibiltzen ginean, eta orduan bide hortatik jarraituz, saiatu gara pixkat bilatuz mendiko ibilbide bat. Porque jendezko esate zigun, amezketako bidea noiz kenduko ze, eta errepidea noiz kenduko ze, eta errepidea noiz kenduko ze. Aurten hasiko gara kentzen. Baina, golpezoz lakentzea iruditzen zaigun aldaketa handiegia, eta orduan indegu aurten alternatiba bezala. Nahi duna goiti joan, eta nahi duna betik, hoi bai. Aukera egin behar du, izena emateko garaian. Guk antolatu behar ditugu, bi anoagune, bat zaraten da bestia amezketan, eta jakin behar dugu gutxi gora bera, toki bakoitzetik zen jungo dan. Eta hori da pixkat, depende nola di joan bide hori, hemen dila urtea, itzingo dugu, igual erabat baztertuko dugu errepidea, o erabat baztertuko dugu mendia. Oantxe bertan, daude eman da ia 1.800 persona, gutxi gora bera, ez dira ailatzen ustet, atzo iluntzian ez dira ailatzen, eta espero dugu eskeneko momentuko bultzadakin, igual 2.000 iristea inguru hortan, 2.000 inguru. Guk agian pixka gehiago espero gendun, gure prebizioak pixka gehiagorako izan dira, baina jendea gutxi gotortzen bada, gu lasaiago ibiliko gera, mendian lasaiago ibiliko dira mendizaleak, eta guk horregatik ez dugu arazorik.